Arratsaldeon irisarritik eta gaur ere hementxe, Basen Nafarroan gaituzue. Asteburuaren atarian ondoko egunetako hitzorduak aipatuko ditugu. Baina lehenik hasteko eskoletan den bortizkeriaren kontrako legea onartu dutela Frantziako estatuan, una hemen zenbait erreakzio. Eskoletan, haurren eta nerabean kontra den bortizkeria borrokatzeko legea onartu dute Frantziako Asamblea Nazionalean. Helburuen artean, eskola pribatuak gehiago kontrolatzea. Betarramen eskandalua agertu denetik, 1000 kontrola pasa egin dituzte eta aurten berean 1300 eginen dira. 3tik batean, zigorrak eman behar izan dituzte. Pédophilie d'opportunisme. Lege berria urrats bat da intzina, baina orain ikusi beharko da senatuan zer gertatzen den kontserbadoreek gehiengoa baitute. Alain Ezkerrek deitoratzen du helburua ez dela osoki bete, kalte ordain funtsik ez baita sortu biktimak laguntzeko, hartak kontuan hartzeko edo eskandaluak agertzen dituzten jendeak babesteko. Euskal Herriko biktima batzuek uste dute konfesioaren sekretua bertan behera utzi behar zela, talege berriak onartu behar zuela, APSek salatu behar izatea, gehiagikeriak entzuten dituztelarik konfesioak egitean. Eskuinak eta eskuin muturrak baztertu dute artikulu hori. Dans cet établissement particulier, mais en fait, ce n'est pas le seul. Colette Capdeviel legebiltzarkideak ere gauza bera deitoratzen du, bere hitzetan aurrak babestu behar direlakotz beti, ostiral arratsa honetan 8etan sexu erasoei buruzko gaualdia proposatuko du Angelun Monzine zinearetoan. Bertzalde, aurren kontrako erasoak direlata, azaroaren 19an biktimen eguna izendatu dute Frantziako estatuan. Hilabete amaieran erabakiko du Paueko auzitegiak Biriatun martxoko herriko bozak berriz egin beharko diren ala ez. Michel Iriart oposizioko zerrendaburuak eta auzapez ohiak ezarri du helegitea. Gaurko gobernu taldeak harriturik hartu du erabakia. Egin ziren gauza guztiekin, bi listako jendea zegoen ados, momentu orotan, beraz, egia da, pixkat harritu gaituela helegite horrek, horrela dire gauzak eta aurrera. Helegiteak boto zenbaketa egiterakoan, ateak itxita egitea salatzen du, hauteskundeen legea urratuz. Gobernukideek erabakia hauteslekuaren tamainarengatik hartu izana argudiatzen dute, eta egoeraren berri eman izana, bai herritarrei, baita prefetari ere. Lehenik segituko dugu Biriatun lan egiteko. Eta lana bada, anitz. Eta gero berriz bozaman behar balima da, odo berriz hauteskundek egin behar balima dira, egingo ditugu, berdin. Egoera argitzeko herritarren artean esku horri bat zabaldu du herrikoetxeak, epaileak helegitea onartzen badu, herrikoetxea prefetaren esku gelditu eta hauteskundeak deituko dira 3 hilabeteko epean, ez badu onartzen berriz, gobernu taldeak lanean jarraituko du. Musikolore festivalaren 3. edizioa eginen duten daian ekainaren 30tik uztailaren 3 munduko musikari eta kulturei eskainitako hitzordua. Munduko artistei eskainitako festivala. Endaia egi hainitza da, eta orduan pentsatu dugu festival hau egokia dela Endaiarentzat. Asteartean hasiko da festivala dokumental batekin eta aurrendako egitaraua ere antolatu dute. Eta kontzertuak ere protagonista tokiko eta mundu mailako artistekin. Kontzertuak izanen dira uztailaren 2an eta uztailaren 3an. Orduan lehen kontzertuak ukanen ditugu Kumbian Bero eta Puerto Candelaria. Uztailaren 3an, artista bat ezaguna dena Euskal Herrian, Afrika Bibang, lana egindu hainitz Fermin Muguruzarekin, hori lehen partean eta bigarren partean Angelique Kidjo, Afrikar kantari bat oso ezaguna internazionalki. Egiten dugu lehen partea, Puerto Candelariaren lehen partea,
talde kolombiar oso ezaguna da eta inspiratu gaituzte ere atope aspalditik, 12 urtetik. Azken kontzertua eskainiko dute Kumbian Bero taldekoek, hitzordu berezia izanen da eurentzat. Kumbian Beroren azken kontzertua hor aurten, eta ezigarri konten gira musikolore festivalean ematea bai. Zeren eta badugu harreman berezi bat Hendaiako elkarte eta Herriko Etxearekin bai laguntzen gaituzte asko, bai hemen erresidentziak eta egiten ditugu, errepikak ere. Gero lan bat egiten dugu ere urtean zehar. Artistak aterpetzen ditugu sorkuntza egonaldietan eta gero haien lana aurkezten aldute helduden urtean. Musikolore udaren hastapena markatzen duen hitzordua. Arratsaldeon berriro ere ikus-entzuleok heldu da asteburua, giroak hobetzera egiten du, baita gure umoreak ere asteburua iristen denean eta umore onarekin. Gazteak protagonista izango ditugun ere asteburu honetan, hainbat arrazoiengatik. Hori da, aurkantu txapelketaren finala ospatuko delako bihar altzain, arratsaldeko 4:00 goiti, duela gutxi izan ziren finalerdiak, eta gogoratuko dugu, Irulegiko irratiak, Xiberuko Boza eta gure irratiak antolaturik, eta orain honenak pasako dira final handira, esan bezala larun batean, eta beste final bat, kasu honetan, igandean Gazte Xilabaren finala. Amaiur Aizpuru, Unaxe Aizpurua, Leina Alkat, Gana Beroko Irigoin, Naia Etxeberri eta Joane Larre izanen dira Itxasuko Sanoki gelan. Hori igandean, goizeko 10:00 goiti eta beste aipamentxo bat ere asteburu hontan bihar kanbora joteko gonbidapena, Robi Kastolak 50 urte bete baititu eta hainbat ekitaldi eta antolatu dituzte, artean hemen eman genizu horren berri ere, 7 bat kantaldia handi hori ospatu zuten, urtean zer ere beste zenbait ekitaldi eta azken hitzordua beraz ikastolan bertan ematen dute. Bihar goizetik ziganteak, bertsolariak, herri bazkaria, puntukako arratsaldeko 7:00 goiti eta ostean DJ Bull. Oso nere, mila esker, beraz kantu txapelketa, bertsoak ere bai, ikastolaren urteurrena garrantzitsua gure hizkuntzarentzat eta garrantzitsua ere Frank kostaldean ziurun egiten dena plazara euskara jalgi dadin kasunetan liburu azokarekin. Hori da, aipatzen da, euskara sustatzeko behar direla olako oasis moduko guneak eta hori da ziburutarrek, baltsan elkartekoek, argia astekariarekin batean egiten dutena, beraz eskuarazko liburu eta disko azokaren 7. edizioa ospatuko dela bihar berean, Ziburuko Pilota Plazan, Herriko Etxetik 2 urratsetan, eta hor izanen da, zera azken berrikuntzak ikusteko, ezagutzeko parada, eta goizeko 10:00 hasiko da, Beñato Jarzabal, Euskal Zale eta Euskal Zainari eginen dioten omenaldiarekin, Zelino Munol ere tartean izanen delarik, eta gero ondotik erramezala, hainbat emanaldi, emankizun, umorea pantzoirigarri haiekin hori atxaldeko 3:00 gogoratu, horren bat eta 3:00 esten dela azoka, baina bertzenaz egun osoan hor izanen dela 10:00 goiti, eta gero 4:00 Jakoba Errekondo eman ezagun ikusteko parada izanen da, Zuaitzak eta Arbolak Euskal Herrian liburua plazaratu baitu, Iñaki Etxebeste eta Markel Arriola Bengoarekin, eta musikak ere tokia izanen du nola ez, bertzeak bertze, arratseko 8:00 Jurgiek Izak kantaldiak kontzertu eskainiko baitu. Erramezala hori, Ziburun 7. aldikotz egiten dela eta atsegina da, zeren aipatzen duten bezala, Durangoko azokan bada denetik, baina erdarak ere badu tokia, Ziburun ez, saran ere, erdararentzat bada tokirik, baina Ziburun dena eskuaraz eginen dute, eta hor parada izanen da, aintzineko hilabete hauetako liburuak ezagutzeko, eta baita ere azken berrikuntzak nola ez. Zongo Frank, mila esker, esan bezala, paradisua edo oasi txiki bat euskararena Ziburun beraz, eta ez da paradisua, baina uda heldu da, esan dugu giroak argitzera egiten duela, eta udarekin baita ere udako festak, besteak beste, Irisarrin asteburu honetan beraien festak izango dituzte, asteburuan kulturaz gozatzeko izugarrizko programazioa antolatu dute, besteak beste larunbatean arratsaldeko 7:00 hasita Irisarriko plazan, poteo bertsua edo bertsu poteoa izanen da, eta jarraian Marabillak, Mirua, Neomak eta DJ
infernu izugarrizko programazioa, goratu neomake, ezker eskubi, euskal tradizioak eta musika berriak uztartzen dituen taldeak diska berria atera zuen berriki, laukotean ari dira orain eta bertan Irisarrin gozatzeko parada izango dugu. Hori larun batean, baina igandean ere festak jarraituko du Irisarrin, eta bertan beste mota baten edo lasaiago ere izango dugu kulturaz gozatzeko. Bosterdietan hasita plazan han ere txingilikaren eta orain zer ikusgarri berriaz gozatzeko aukera izango bai dugu. Aste honetan bertan iparraldearen orenean beraiekin mintzatzeko parada izan dugu ikusgarri berri honen gainean, hirugarren ikusgarria hain justu eta pixka bat gorputza astintzeko Broken Brothers taldearekin ere izango dugu aukera, hori Irisarrin asteburu guztian zehar, baina bestelako doinuak ere bai, itxasun kontzertua izango baita arratsaldeko 8etan larun batean, Oreka Te Isa eta Thierry Bizkarri izango bai ditugu, eta justuki Baxina Fartarraren musikarekin agurtuko dugu gure gaurko saioa. Ikusten duzue, asteburu bete-betea duzue, eta aroa lagun badugu goza zazue Thierryren musikarekin gure agurra.